Kaixo, gaur prestatu behar dugu plater bat borrajarekin, sobratu zaigun borraja platerkada batekin, eta ingo ditugu kokotxa batzuk, makailu kokotxa batzuk pilpilean borrajarekin. Bada plater bat nahiko tradizionala, baina nik uste oso modan ez dagoela eta ja ez dela asko ikusten, eta niri da asko gustatzen zaidan plater bat. Eta prestatuko dugu, oso erraza da. Pilpila egiteko, lehenengo behar dugu baratzuria, eta frigituko dugu, gero, olioan. Botako ditut baratzuriak eta kaiena erdi bat, igual. Olio pixka bat botako dut. Bueno, baratzuria dugu perezia, eta orain egin behar duguna da perezia moztu. Eta orain ja, bakarrik prestatzea kokotxak, hauek ja garbi daude, baina batzuek dituzte, normalea, beti, garbi ez baldin badaude, dituzte tira hauek, moztu behar direnak, eta normalean ere bai, hemen izaten dute ere bai, pusketa bat mozteko, baina hauek daude prest, eta egin behar dena da gatza bota. Eta orain ja, gatza botata, botako dugu zahartze eginera, bale? Kokotza egon dira ja 2 minutu edo alde bakoitzagatik. Eta orain botako diet ardo txuri pixka bat. Eta gero aterako dut salda hori eta guztiko dut bakarrik sarteginean kokotzak eta pilpila egiteko hasiko naiz mugitzen eta gehitzen salda hori poliki-poliki, ligatzeko, bale? Ikusiko duzue oso erraza dela hau, baina egin behar dena dela hori. Ateratzea hemendik salda. Hemen geratzen da pikin bat. Eta egingo dugu hori. Zutan mugitu eta poliki-poliki gehitzea hau. Ari da ligatzen ja. Nik uste testura hau oso ongi dagoela, zeren da saltza moduko testura bat. Botako diot perezil pixka bat. Beste buelta batzuk. Eta prest gaude enplatatzeko. Badugu ja dena enplatatzeko. Horretarako, botako diogu borrajari, saltza pixka bat. Zapore hartzeko ere bai. Eta jarriko dugu platerean. Eta joango gara jartzen gainean
kokotxa bat. Eta baratxuriak ere bai, gainean. Hemen ditugu kokotxak borra jarri.